guztioi, prest badima gaude. Hasiera emango diogu politika orokorrari buruzko urteko adierazpena aztergai duen oizkanpoko udal batzar honi eta lehen txandan nik hitz egingo dut 50 minutuz adierazpena egiteko. Honakoa dugu legegintzaldi honetako azken politika orokorrari buruzko osoko bilkura eta eztabaida. Une egokia azken 4 urteetan bizi izan degunaren errepasoa egiteko. Baita ere, hain aldagarria suertatzen ari den mundu honetan gure hiriaren inguruko gogoeta egiteko. Ez da legealdi xamurra izan. Gogoan dut, 2019ko urriaren azken egunean ospatu genuen udalbatzarrean egindako politika orokorrari buruzko adierazpena. Bertan marrazten nituen gobernu honen egitasmo nagusienak, adostu berria zen gobernu programan zehazten zirenak. Horiek begiratzerakoan, egunerakotasun osoa dute da ikus dezakegu. Bertan markatzen ziren hainbat helburu bete dira legealdi honetan, edo gutxienez pauso handiak eman dira betetze aldera. Zalantzarik gabe, 2019ko urri hartan ez genuen espero gero etorri zena etorriko zenik. 2020ko martxotik aurrera gertatutakoak legealdia erabat baldintzatu du. Udalkudeaketari dagokionean jakina eta baita ere lehentasunei edo hiriaren arazoei dagokienean. Legealdi hau, hein handi batean, COVID-19-aren legealdia izan da. Eta orain, azken txampari ekiten diogunean, munduak bizi duen egoera zaila ikusirik, tartean Europak bizi duen gerra, berriro ere, ziurgabetasun egoera batetan murgilduta gaude. Egoera honek kezka eragiten du gurean, baita egonezina ere. Koronavirusak eragindako egoera zaila gainditzen ari gine da ikusten genuenean, atzera berriz, zalantzaz betetako garai bati aurre egiten diogulako. Ni ez nator gaurkoan errealitate hori alde batera uzteko asmoarekin. Uste dut, datorrenari aurre egiteko prestatuta egotea dagokigula. Arazoei aurre egiteko modurik eraginkorrena, arazo horiei aurrez aurre begiratzea da, ez ukatzea. Baina hori esan da, uste dut ezin garela ezkortasunean erori. Pedro Miguel Etxenikek orain dela gutxi, komunikabide bati emandako elkarrizketa batetan zioena ekarri nahiko nuke ona. Kazetariak bizi degun egoerak sortzen duen ezkortasunari buruz galdetzen dionean honakoa erantzuten du. No soy partidario de caer en un pesimismo antropológico. Yo creo que de la pandemia hemos salido peor, pero también hemos aprendido mucho y tenemos los instrumentos para salir adelante. Cualquier tiempo pasado no fue mejor. Tenemos los medios. ¿Sabremos hacerlo? Nik ere gure hiriari begiratzen diodanean adaxe pentsatzen dut. Baditugu da baliabideak eta indarguneak datorrena datorrela aurrera egiteko. Koronavirusaren krisiare aurre egin diogun bezala, aurrean ditugun erronkei ere aurre egiteko gaitasuna badago hiri honetan. Nik Donostian sinisten dut. Mundua azkar aldatzen den honetan inoiz baino garrantzitsuagoa da oinarri sendoak izatea. Donostiak baditu oinarri sendo horiek. Eta gainera, 2030-ari begira egindako plan estrategikoaren eguneraketan argi jasotzen dira zeintzuk diren horiek. Parte hartze prozesu zabal bat burutu ondoren, 2030-garren urterako plan estrategikoak 5 zutabe nagusi finkatzen ditu. Eta horietan oinarritzen dira helburu estrategikoak. Urrengo urteetan horiek jorratzea eta garatzea dagokio. Jakinda, uneko zailtasunak gainditzea egokituko zaigula, baina garrantzitsuena norabidea ondo finkatuta izatea da. Eta mantentzea, naiz eta batzuetan, egoerak eraginda abiadura aldatu egin daitekeen. COVID-19-aren legealdia izendatu dudan honek horren adibideak eman dizkigu. Agian gauzak erraz hasten ditugu, batez ere atseginak ez direnean. Baina gustatuko ditzaidake, labur bada, behintzat, bizi izan degunaren errepaso txiki bat egitea. De la noche a la mañana nos encontramos con una situación que pocos éramos capaces de imaginar. En marzo de 2020 nos encontramos con un repentino cambio de guión que nos obligó a gestionar algo desconocido. Desconocido desde el punto de vista social y también desde el punto de vista económico. Eso obligó a reorientar toda la actividad municipal a dar respuesta a esa nueva situación. En los plenos sobre política general del año 2020 y del año 2021 nos dedicamos principalmente a esta cuestión. No voy a reproducir lo dicho en aquellos plenos, pero sí me gustaría mencionar algunas cuestiones. El comercio, la hostelería y la cultura
han sido los sectores más impactados por la situación vivida. Ello ha exigido realizar un especial esfuerzo para tratar de ayudar a dichos sectores, bien sea a través de ayudas, y recuerdo el PREC 1 y el PREC 2, con más de 11 millones de euros de inversión, bien sea, como en el caso del sector cultural, programando a pesar de las enormes dificultades. Y eso significa que se han destinado recursos a fines inicialmente no previstos. La situación vivida, especialmente en el año 2020, obligó a incrementar el presupuesto de acción social del Ayuntamiento en 1,5 millones de euros. Y todo esto sucedía mientras se llegó a estimar que el impacto del coronavirus sobre las cuentas del Ayuntamiento podría llegar a ser de hasta 70 millones de euros. Esa situación provocó que, por precaución, algunos proyectos se pararan o se retrasara la decisión sobre su ejecución. Sin duda, todo ello ha tenido un impacto sobre las previsiones que todos podíamos hacer a inicios de esta legislatura. Baina COVID-19-aren legealdi honek udalaren lanean edo egoera ekonomikoan izandako eragina zaratago, gure gizartean izan du eraginik handiena. Eta oraindik bizi izandakoaren ondorioak ez dira gurean amaitu. Batetik irteten ari garenean, beste bat etorri zaigu gainera. Eta berriro ere, laino ilunak ikusten ditugu gure begien aurrean. Ni ez naiz ausartzen, benetan zer dagokigun, zer datorkigun esatera. Ez dut uste, inork dakienik ere. Ematen du, energiarekin, inflazioarekin arazoak izango ditugu da, baditugu jada. Baina gertatutakoak gertatu ondoren, entrenatuta gaude. Sarean egiten badugu lan eta komunitate izaten jarraitzen badugu, seguru nago, jakingo dugu da aurrean dugun garai horri ere aurre egiten. Tal como dice Gutiérrez Rubí, preparémonos para vivir con incertidumbre serena y resiliencia cooperativa. Vivimos en una era de grandes incertidumbres para la cual tenemos que estar preparados, entrenados trabajando en red entre todos los agentes de la comunidad que formamos los y las donostiarras. Urtero gustatzen zait gure hiriaren erradiografia orokor bat egitea. Non gauden erakusten baitigu eta beraz etorkizunari aurre egiteko nondik abiatzen geran adierazten digu. Hiriaren erradiografia egiterakoan badira Donostian azken urteotan ikusten ditugun joerak, eta horiek ez dira urte batetik bestera nabarmen aldatu. Baina 10 urteko perspektiba hartzen baldin badegu, gure hirian gertatzen ari den aldaketa nabarmena dela deritzot. Ez da biztanle kopuruan aldaketa hundirik atzematen, bai ordea biztanlegoaren konposizioan. Zahartze prozesuak aurrera egiten jarraitzen du, gure ingurune osoan bezala. Ez da ordea hain azkarra izaten ari eta ez gara biztanleria galtzen ari, erreleboa ematen ari delako. Hein handi batean, atzerritik datozen donostiar berriei esker ematen ari da erredebo hori. Orain astebete, egin ziren publiko gizarte segurantzak irailera arte Euskadin izan dituen afiliatu berrien kopuruak. Eta titularra oso adierazgarria dela deritzot. Azken urtean, gizarte segurantzak Euskadin izan dituen afiliatu berrien erdia, jatorriz atzerritarra da. Uste dut, dato oso esanguratsua dela. Eta Euskadikoa izanik ere, donostiara ekarri dezakegu zalantzari gabe. Azken urteetan ematen ari den mugimenduaren isla garbia da. 2021 urteko datuei erreparatzen baldin badiegu Donostian, biziden atzerritar biztanleria 108,7 izatera heldu da. Hiriak inoiz ezagutu duen portzentairik altuena da hori, igotzen jarraitzeko joera duena. Kontutan izan behar da, portzentaia horrek ez duela adierazten atzerrian jaiotako gaur egungo donostiarren kopurua, oraindik nazionalitate atzerritarra dutenen kopurua baizik. Ondorioz, atzerrian jaio eta orain donostiar direnak askozaz gehiago dira. Hiritarren 112,8 hain zuzen ere. Gure gizartearen konposizioa aldatzen ari da beraz, binorabidetan, zartzen eta anitzagoa egiten. Errealitate berri hori barneratzen jakin beharra daukagu. Baita gure jarduera errealitate horretara moldatzen ere. Datuekin gehiegi ez uzatzearren, hainbat atal aipatu nahiko nituzke hiriari buruzko gogoeta egiterakoan. Lehenengoa, ikasketa mailena. Datuei erreparatzen badiegu, azken 10 urte hauetan etengabe egin dute goraka unibertsitate ikasketek, bigarren mailako ikasketek eta ikasketa profesionalek gure hirian. Adibide gisa aipatzearren, 2010 urtean lehen mailako ikasketak edo inungo ikasketarik ez zuten Donostiar kopurua biztanleriaren 142 ziren. Gaur egun 140. Horrek esan nahi du gaur egun ikasketa unibertsitarioak, bigarren mailako ikasketak edo ikasketa profesionalak dituzten donostiarrak 160 direla.
Inoiz izan degun biztanleria formatuena dauka gaur gure hiriak. Bigarren datua, errenta maila. Egunkarietan irakurriko zenuten, nik irakurri dudan bezeda, INEak argitaratutako datuen arabera, Donostia dela, estatu mailan biztanleko errenta altuena duen lurralde hiriburua, eta Gipuzkoa errenta altuena duen lurraldea. Eta hirugarrena, langabezia tasa. Eskuartean daukagun azken datuaren arabera, lanbidek eskaintzen duena, alegia, irailean Donostiako langabezia tasa 7,8 puntukoa da. 2019an, osoko bilkura hau ospatu genuenean, 8,2 zen. Gaur Donostiak, lurraldeak eta erkidegoak baino langabezia tasa bajuagoa dauka. Horiek dira datuak. Pero no todos los datos son buenos. Y precisamente los que no son buenos o suficientemente buenos son los que han de guiar nuestra acción política presente y futura en aras a intentar mejorarlos. Poner de manifiesto las fortalezas que como ciudad tenemos no es un ejercicio de autocomplacencia, como algunos a veces nos reprochan. Son datos que nos indican que tenemos una buena base para afrontar los principales retos que tenemos entre manos. Todos somos conscientes de que los datos hay que leerlos con detalle y con detenimiento. Por ejemplo, los niveles de renta no se distribuyen por igual en toda la ciudad. Y a pesar de que el propio estudio de DINE señala que Donostia es la capital del territorio de todo el Estado que mejor indicador presenta al respecto, todos somos conscientes de que tanto la situación vivida durante los últimos años como la actual coyuntura son propicias a aumentar las desigualdades. Si queremos mantener un alto grado de cohesión social en nuestra ciudad, deberemos seguir volcando nuestros esfuerzos en combatir esas desigualdades. También cuando hablamos de los datos del empleo, todos sabemos que estos encierran desigualdades. Los datos relativos a la calidad del empleo, la temporalidad, la brecha de género, también son datos. Datos que nos indican dónde debemos seguir centrando todos nuestros esfuerzos. Y también es un dato objetivo que en lo que a vivienda se refiere, nuestra ciudad es la que tiene el metro cuadrado más caro del Estado, siendo este un gran problema para quienes quieren desarrollar su proyecto de vida en Donostia, especialmente los más jóvenes. Finalmente, mañana y pasado, se realizará el recuento de las personas que viven en calle en Donostia y en otras ciudades. Ese también será otro dato que requerirá análisis, reflexión y, por supuesto, respuestas. Inozoa ditzateke arazoak ditugu daukatzea, ez da horrela. Baina inozoa da ere, arazoak bakarrik daudela ikusarazi nahi izatea. Horrek ezpaitu gure hiriaren argazki osoa eskaintzen. Guztiak hartu behar ditugu kontuan, dauzkagun indarguneak zaintzeko eta dauzkagun arazoi aurre egiteko. Goazen bada Donostiak begibistan dituen erronka nagusiei ekitea. Hiriaren datuak azaltzerakoan aurreratu ditut zeintzuk diren nire ustez hiriaren erronka nagusi hoiek. Legealdi hasieran finkatzen genituen bide beretik doaz. Egon badaude orain lehen baino garrantzitsuagoak diran gaiak. Edo orain hainbeste garrantzi ez dutenak ere, baino gure hiriaren etorkizuna irudikatzerakoan erronkak mantendu egiten dira eta gure ardura da horiei guztion artean erantzun egokiak bilatzen saiatzea. Lehena, hiri inklusiboa eraikitzea, gizarte kohesioa eta lurralde oreka. Zaintzen duen komunitatea, una comunidad que cuida. Horixe da aspaldian gure hirian existitzen den Donostia lagunkoia estrategiaren lau ardatzetako baten izena. Ez da kasualitatea horrela deitzea. Euskaraz esaten dugu, izenak izana dakarrela. Eta kasu horretan adaxe da, izan ere, izen horretan guretzat giltzarriak diren bi kontzeptu daude, zaintza eta komunitatea. Ezin ditugu bereiztu txanpon baten bi alde direlako eta horrela planteatzen ari gara, gauzatzen ari garen ia jarduera guztietan. Udalak hiritarroi eskaintzen dizkien zerbitzu gehienetan, guztiak ez esatearren, azken helburua hiria egiten duten hiritarrak zaintzea da. Eta hori egiaztatzeko aski da gobernu programa bera aztertzea. Programak 10 ardatz ditu eta 10ren jomuga horixe da. Donostiarrei duten bizi proiektuak aurrera ateratzen laguntzea, haien beharrei erantzunez eta haien nahiak aintzakotzat hartuz. Hori da izanagatik baditugu pertsonen zainketa muinean ditugun zerbitzu eta programak, eta 2022. Urtean horiek hobetzen jarraituko dugu. Pertsonen harreman sarea indartu edota sortu alizateko. Zahartzen ari den gure hiri honetan, ona hemen zenbait adibide. Etxez etxeko laguntza. Gizarte zerbitzuentzat mugarria
izan zen eta den zerbitzu honek aukera ematen die autonomoak izan da, egoera zaurgarrian dauden pertsonei haien etxeetan adik eta denbora gehien bizitzeko. Bada, xede hori buruan proiektu berritzaile bat jarri dugu abian. Epe duzeko zaintzak izenekoa. Berrikuntza sozialeko programa honen bidez, Donostiako zaintzen ekosistema aberastu egin nahi dugu. Eta eskarmentu handiko zerbitzu baten eskutik egin nahi dugu hori. Langileak prestatuz eta sistemen arteko koordinazioa hobetzeko estrategiak diseinatuz. Horretaz gain, urriaren 11an onartu genituen etxez etxeko laguntza zerbitzuaren plegu berriak. Plegu horietan, zerbitzuaren langileen aldarrikapenak izan ditugu kontutan, eta hala, zerbitzuaren urrengo urteko aurrekontua 12.200.000 eurokoa izango da. Aurtengoa baino 2.700.000 euro gehiago alegia. Eta udalak zerbitzu honetan aurreikusia duen inbertsio igotzen jarraituko du urrengo urteetan. Denera 58.800.000 eurokoa izango da. Goizaldiak adineko pertsonei balorazioa, lagun egite soziala eta eskuartze sozioedukatibo eta soziala eskaintzen dien zerbitzu honek eta etxeetan isolaturik geldituko diratekeen pertsonei beste pertsona batzuekin elkarreragina edukitzeko aukera ematen diena, 4 zentroetatik 8 zentroetara pasa dugu. Eta gainera, berrikuntza sozialaren aldeko apustu egin dugu. Teknologia erabiliz, arreta personalizatuagoa izan dadin. Zaharretxeak arazoak arazo, 2 zaharretxe berri ireki dira legealdi honetan zehar, Jatorra eta Intxaurralde. Aurtengo apirilaren amaieran inauguratu zen Intxaurrondoko zaharretxe berria. Konbentzituta baikaude, zerbitzu hauek guztiz beharrezkoak direla, adineko pertsonak antolatzeko eta haien parte hartzea bultzatzeko. Horrela, zahartze osasuntsuaren alde eginaz. Hirian, zaharretxe egokiak eta haien erabiltzailei zerbitzu gehiago eta hobeak edukitzeko aldeginez gain, ezin detaztu zentro hauen arteko, zein zentroen eta erabiltzaileen arteko komunikazioa hobetzeko egiten ari den aldegina. Adineko personen elkarteetako juntek, udala lagun dutela, bitarteko ezberdinak ari dira erabiltzen, auzoetan dauden adineko pertsona zaurgarrien gana, iristeko eta elkarren berri izateko web horri berria jarri dute martxan ekitaldi honetan ere. Sarean lan egiteak bermatzen baitu ditugun bitartekoekin arreta hobea eskaintzea, eta horretan dihardugu duela 5 urte, auzo ezberdinetan sortutako erlauntzetan. Egitasmo honen bidez, auzo ezberdinetako agente komunitario ezberdinek konfidantzazko harremanak sortu eta dantzen dituzte denon artean pertsona gehiagoren gana iristeko, pertsonak hobeto zaintzeko alegia. Eta adineko pertsonak ez ezik, egoera ekonomiko zaurgarrienean dauden pertsonak ere zaintzea da beste helburu bat. Gure konpromisoari eutsiz, gizarte larrialdietarako diru laguntzak jasotzeko irizpideak betetzen dituzten familia eta pertsonak guztiek eskuratzen dituzte diru laguntza hauek. Horrela eta urtero bezala orain arteko datuak emango ditut. Irailera arte 2.500.000 euro erabili dira gizarte larrialdietarako diru laguntzetan. 2.854 familia edo norbanakoei zuzenduta. Iaz baino 56 gutxiago. Eta gizarte larrialdietarako diru laguntzak jasotzeko irizpideak bete ez, baino beharrean dauden 586 familiari edo norbanakori ere lagundu zaie, 400.000 euro erabiliz. Hemendik aurrera zer gertatuko den ikusteko dago. Baino beharrei erantzuten jarraitzea da udalaren konpromisoa. Beti izan dan bezala. Zaurgarritasun ekonomiko darrienean dauden pertsonei ere lagundu egiten zaie. Askotan, adierazi degunez, Donostia da legeak ezartzen dituen gizarteratzeko udal plaza guztiak dituen Gipuzkoako udalerri bakarra. Bada, 2022. Urtean 16 plaza gehiago jarri dira martxan eta horietaz gain, kalean bizi eta inklusio prozesuan dauden 48 pertsonei lagundu zaie kalea utzi adizateko ostatudekua ordaindu dezaten. Eta jakitun gara, zenbait pertsonek oinarrizko beharrak asetzeko zerbitzuak ere behar dituzte da. Eta horrela, 2021. Udan abian jarri zen otorduak egitasmoa. Horri esker, 147 pertsonek izan dute bazkaltzeko eta afaltzeko aukera. Esklusio darrian dauden pertsonen arretaren hobekuntzak beste adibide bat dauka gure hirian. Izan ere, estia zerbitzuak behar duen espazioa izan dezan lanek aurrera jarraitzen baitute. Eta guztiz garrantzitsuak diren beste bi adorretan ere zerbitzuak hobetu dira 2022. Urte honetan. Batetik, biolentzia matxistaren biktima diren emakumeak hobeto zaintzeko. Haientzako pisutute datuetan ezitzaile zerbitzua jarri da martxan.
Eta bestetik, Donostian babesgabetasun egoeran dauden adin txikikoei laguntzeko programak kasu gehiago detektatzeko eta horiek hobeto hartatzeko aurrera pauso garrantzitsua eman dute. Une honetan, hiriko ia eskola guztietan dugu eskuartze goiztiarra programa. Eta arretari dagokionez, programa ezberdinak jarri dira martxan. Nerabetasun arazotsua duten edo gurasoen banatze gatazkatsuetan inplikatuta dauden adin txikiko zein haien gurasoei laguntzeko. Eta beste behin ere, kapazak izan gera ezusteko egoera bati azkar erantzuteko. Ukrainiako inbazioaren ondorioz guregana iritsi diren pertsonei lagundua dizateko lantalde bat jarri genuen martxan berehala. Lantalde horrek beharrak aztertu eta era koordinatuan aritu da gure hirian erroldatu diren 400 ukrainiarren beharrak asetzeko eta guretik pasa direnak ere aldik eta egokien hartatzeko. Gizarte kohesioa lantzerakoan bada kontutan izan beharreko beste elementu garrantzitsu bat. Lurralde oreka deritzoguna. Horrek esan nahi du, udalak duen inbertsio almena hiriaren zona ezberdinek eskaintzen duten bizitza kalitatea berdintzen saiatzera zuzentzeko esfortzua egin behar dela. Azken urteotako dinamika izan da hori, eta baita azken ekitaldi honetakoa ere, beharra handiena zuten zonaldetan egitea inbertsiorik handienak. Urumeako ibarra da, eraldaketa handiena ezagutzen ari den gunea. Inbertsio esfortzu handia eskatu duena azken urte hauetan. Azken emaitzak, Loiolako igarobidea eta ibaiaren zabaltze danen bigarren fasearen amaiera dira. Esfortzu horiek ez dira amaitu ordea, eta hurrengo urteetan, udalak dituen ahalmenak bertara zuzentzen jarraitu beharko du. Txominenean eta Martutenen bereziki. Txominenearen kasuan, behin kartzela itxita, garapena osatzeko eta falta diren zerbitzuak eskaintzeko. Eta horietako denengoa, zalantzarik gabe, anbulategia da. Eta Martuteneren kasuan, falta diren guneak birgaitzeko. Garapen berriak aurrera eramateko eta kokapen egokiago batetan tren geltoki berria errealitate bihurtzeko. Antzitak, Loiolako kuartelek eta Leicester urbanizazio danek nola hasten diren ikusiko duten lorategi iriko gunek osatuko dute etorkizuneko garapen nagusienetako bat. El crecimiento natural de la ciudad sigue durante los últimos años el eje del Urumea y así lo va a seguir haciendo durante los próximos ejercicios. Por ello, será necesario realizar inversiones y articular equipamientos que acompañen este nuevo eje funcional de la ciudad y le doten de los servicios que requerirá la población que lo habite. Puntu honetan ere, aipatu nahi dut azken urteotan kirol azpiegituretan udalak egin duen esfortzurik handiena, Altzako kiroldegian egin duelako. 20 milioi euro baino gehiago inbertitu dira oro har azpiegitura garrantzitsu honetan. Zailtasun handiak gainditu ondoren, amianto kutsadura barne, azpiegitura berri honek zerbitzu bikaina eskaintzen dio kirolegin nahi duen edonori. Amiantoaren ezustegoak ere 3 milioitik gorako inbertsioa eskatu du zonalde horretan. En definitiva, trabajar en favor del equilibrio territorial exige volcar esfuerzos en aquellas zonas de la ciudad que más lo necesitan para alcanzar un nivel de calidad de vida lo más alto y uniforme posible en toda la extensión del municipio. Ese ha sido el esfuerzo que se ha venido realizando durante los últimos años, un esfuerzo que no ha concluido y que deberá mantenerse durante los próximos ejercicios. Bigarren erronka, aukeren hiria izatea, kalitatezko enplegua sortzea eta garapen ekonomikoa. Gaur gaurkoz, gure hiriak urrats nabarmenak eman ditu aukeren hiria izateko bide honetan. Aukera ezberdinak, aberastasuna sortzeko gaitasuna duten esparru ezberdinetan. Askotan aipatu ohi dut, Donostian, barne produktu gordinari begiratu ezkero, industriak ez duela pixu nabarmenegik. 5% baino zertxo bait gehiago, besterik ez du suposatzen. Hiriburugaren lurraldeak aldiz, Gipuzkoak, bere barne produktu gordinaren 25% baino gehiago industrian oinarritzen du. Horren onuradun gu ere bagera, Donostiarra askok industria horietan lan egiten dutelako, eta gainera, industria horiei badio erantzia eskaintzen dizkieten zerbitzu aurreratu asko eta asko Donostian dauzkagudako. Hala eta guztiz ere, Donostiako barne produktu gordinean industriak duen pisuak urrengo urteetan gora egingo duela aurreikusteko baditugu zenbait arrazoi. Y es que hoy Donostia es el municipio de Gipuzkoa que tiene la mayor extensión de metros cuadrados de polígonos industriales en el mercado. Con Eskusaitzeta a la cabeza. El polígono de Eskusaitzeta se va completando con actividad industrial de última generación. Además de la nueva planta de Otis, hace pocas semanas hemos conocido la participación de la iniciativa privada en Móvil,
con más de 30 millones de euros de inversión, la calificación definitiva de Papin como industrial y la nueva salida del polígono 27 por Astigarraga hacen que hoy Donostia sea una ciudad con posibilidades de crecimiento notables en actividad industrial. Una actividad industrial de última generación, con empresas tecnológicas ligadas a la capacidad que Donostia ha generado en el campo del conocimiento, la innovación y la investigación. Tenemos el Parque Tecnológico de Miramón a punto de colmatarse, lo cual nos hace plantearnos la necesidad de su ampliación, para poder albergar nuevas actividades que están conociendo un importante desarrollo durante estos últimos años en nuestra ciudad. No me cansaré de repetir que Donostia es una ciudad de ciencia y conocimiento. Gune bikainak dauzkagu biozientzietan, nanozientzietan, neurozientzietan, edota informazio eta komunikazio zientzietan. Natxi Ur aldizkariak munduko 200 zientzia hiri nagusien artean kokatu gaitu, eta hori guztia garatzen ari da gaur egun ere. Kortabi eraikina edo Donostia International Physics Centerren handitzea horren adibide garbia dira. 2023an errealitate izango den Talent House biarekin batera. Euren lana ikerkuntza duten 5.000 pertsona baino gehiago ditugu Donostian. Ikaragarria da hori. Orain egun gutxi, Donostian izan genuen Bayer enpresako arduradunak zioen bezala, ez dakit benetan daukagunaz jabetzen ote garen. Ostadaritzak eta merkataritzak ere gure hirian duten pisua ezagunak ditugu. Kulturarekin batera, hauek izan dira pandemia garaian gehien sufritu duten sektoreak. Urte honetan, gauzak bere onera itzuli dira. Eta berriro ere, Donostian aberastasuna sortzeko daukaten gaitasuna berreskuratu ahal izan dute. Ostaderitza eta merkataritza sektorek egoera eta garapen ezberdinak dituzte ordea. Merkataritza sektorea erosketa ohitura aldaketa handien aurrean bizi da. Eta horietara moldatzeko berrikuntza beharrezkoa dute. Horretan laguntzen ari gera eta laguntzen jarraitu beharko dugu. Bestalde, ez da berdin, hiriaren gune zentraletan edo periferietan bizi den egoera. Ez merkataritzari dagokionean, ez da ostaderitzari dagokionean ere. Eta hori kontutan hartu beharreko gauza da. Baina uste dut guztiok aitortu beharra daukagula, Donostian sektore hauen osasuna eta etorkizuna hein handi batean turismoari lotuta dagoela. Donostiak duen erakartzeko gaitasunak sektore hauek asko laguntzen ditu. Eta hori oso garrantzitsua da gure hiriarentzat. Gastronomiari aipamena egin nahi diot atal honetan ere. Donostia erreferente bat baita gaur egun munduan, eta izaten jarraitu behar du. Baina horrek lanean jarraitzea eskatzen du. Bide berriak jorratzea. Basque Culinary Center izan zen orain 10 urte horren adierazgarri, eta orain Gastronomy Open Ecosystem izango da berrikuntzaren eta ikerketaren ardoan gure hiria punta-puntan egoktea albidetuko duen proiektu berria. Izarrak galtzen ari garela dirudien honetan, belaunaldi erreleboa lortzea, talentua erakartzea eta berrikuntza sustatzea behar beharrezkoak zaizkigu. Gastronomiari aldotuta ere bretsa merkatuaren erreforma aipatu nahiko nuke. Prozesu luze eta konplexu baten ondoren, laister errealitate izango da merkatu berria, eta noski baita ambulategia ere. Produktuan dago gastronomiaren oinarria eta horren ikurri izango da bretsako merkatu berria. Hirugarren erronka, etxe bizitza. Uztailaren 15ean, etxe bizitzari buruzko osoko bilkura monografiko ospatu genuen udaletxe honetan. Legealdian ospatutako pleno monografiko bakarra izan dau. Gaiak eragiten digun kezkaren islada da hori. En aquel pleno pudimos debatir, cada uno desde su posición. Diría yo que no fueron posiciones tan divergentes. Es más, las votaciones finales fueron muy coincidentes. Creo sinceramente que si algo quedó de manifiesto en aquel pleno fue la dificultad a la hora de encontrar recetas a un problema que esta ciudad tiene desde hace mucho tiempo y que cuando la coyuntura general empeora todavía se pone más de manifiesto, tal y como está sucediendo ahora. Creo que es una cuestión que merece respuestas, pero no falsas ilusiones. La concejala delegada de Urbanismo ofreció una serie de datos que creo que son importantes tener en cuenta. Donostia tiene un parque de 90.000 viviendas, de las cuales 77.000 corresponden a viviendas principales, es decir, aquellas que son residencia habitual. Aproximadamente el 13% se destina al alquiler. En los últimos años observamos que el número de unidades de convivencia ha aumentado a un ritmo mayor que el de la población, lo que se traduce en una disminución del tamaño medio familiar. Dicho de una forma muy simple, aunque seamos los mismos, necesitamos más viviendas, porque vivimos menos personas en cada una de ellas. Eso impulsó la redacción del plan de vivienda de la anterior legislatura y también la modificación de las condiciones para la conversión de locales en vivienda y la división de viviendas.
En estas dos legislaturas se han puesto en el mercado 2.172 viviendas nuevas en la ciudad, de las que 1.630 son de nueva construcción y 542 por división o cambio de uso. Es decir, el 25% de la nueva oferta es una oferta que se produce sobre ciudad construida. Y creo que ese es un camino por el que tenemos que seguir transitando, adaptando la tipología de las viviendas a la nueva realidad. Y, por supuesto, debemos seguir trabajando intensamente por generar nueva oferta. Así se ha venido trabajando durante esta última legislatura, a lo largo de la cual se ha iniciado el desarrollo de varios ámbitos que en total suponen 2.087 nuevas viviendas de todo tipo en nuestra ciudad. Las más destacables por número de viviendas libres y protegidas que aportan son Añorga, El Infierno, Illarra y Ciudad Jardín de Loyola. Llegados a este punto, quiero mencionar la gran importancia que tiene en este momento poder incorporar a la ciudad los terrenos que ocupan los cuarteles de Loyola. Supondría la posibilidad de desarrollar la construcción de 1.700 viviendas más en un ámbito que, además, tiene la virtud de coser la ciudad. Hoy puedo decir que estamos muy cerca de lograrlo. Todo nos hace indicar que antes de fin de año tendremos cerrado el acuerdo. Un acuerdo que es un gran hito para Donostia, al igual que lo fue el acuerdo que permitió el derribo de las murallas, que posibilitó la ejecución del ensanche, o el acuerdo para la adquisición del Monte Urgul, el Museo San Telmo, o el que posibilitó el traslado de la cárcel de Ondarreta y posteriormente la cárcel de Martutene, que finalmente se hará realidad dentro de 2 años. Es mi intención compartir próximamente los contenidos de dicho acuerdo con todos los grupos de esta corporación, porque creo que esta es una gran apuesta de ciudad que va a marcar nuestro futuro. Etxebizitzaren gaiaren inguruko eztabaidetan behin baino gehiagotan azaldu da prezioak mugatzearen aldeko proposamena. Guztiok dakigu, aukera hori, ez dela udalak erabaki dezakeen gauza. Estatu mailan, mahai gaineratu da, eztabaida hori. Egungo legediaren berrikuspenaren bidetik. Ikusiko dugu horrek zer ematen duen eta zein aukera baliatzen duen. Bai esan nahiko nuke da, horri dagokionez, 2021 aurrekontuak onartzeko elkarrekin Donostiarekin lortutako akordioa berresten dudala gaurkoan. Gobernu hau prest dago sortu daitezken aukera berriak erabiltzeko, beti ere tresnak eskaitzen baldin badira, eta horiek baliogarriak baldin badira, etxe bizitzak bete beharreko funtzio soziala bete dezaten gure hirian. Laugarren erronka, iraunkortasuna. Iraunkortasunak eskatzen du egungo beharrak asetzea etorkizuneko belaunaldien beharrak konprometitu gabe. Beti ere ingurugiroaren zaintzari uko egin gabe, hazkunde ekonomikoari uko egin gabe eta gizarte garapenari uko egin gabe. Oreka hori bilatzea ez da beti gauza erreza izaten, baina derrigorrez bilatzera behartuta gaude. Gainera, konbentzituta nago, oreka hori bilatzen saiatzea aukera bikaina dela gure hiriarentzat. Donostia konprometitua dago helburu horiek lortzeko lanean. Gure egiten ditugu Nazio Batuek finkatutako garapen iraunkorrerako helburuak eta 2030 agenda. Honi dagokionean ere, esan beharra dago, gure hiriak egun dituen adierazleak ez direla abia puntu txarra. Hori ez da nik esaten dudan gauza. Identity Consultorak egindako azterketetan ikusia izan dugu. Hala ere, horrek ez gaitu geldiarazi behar. Horregaitik, bai udal bezala modu zeharkakoan eta gainontzeko Euskal Erakundeekin batera elkarlanean aurrera pausoak ematen dihardugu. Hiriaren 2030 plan estrategikoak bere gain hartu du ere helburu hauek lortzea. Inguru giroaren atalean eta aldaketa klimatikoaren aurkako borrokan Donostiak aurrera pausoak ematen jarraitzen du. Klima 2050 egitasmoaren eskutik eta orain Next Funtsen laguntzarekin ere bai. Legealdi honetan, gainera, Donostiako plan orokor berria izango denaren idazketa danei hasiera eman diogu. Azpimarratu nahi dut, tresna honek duen balioa. Etorkizuneko hiria irudikatzen lagunduko bai gaitu. Iraunkortasunaren ikuspegia erabat txertatuta izango duedarik. En este apartado relativo a la ciudad sostenible me gustaría detenerme por un momento en el turismo. Y lo hago porque la apuesta que durante estos últimos años hemos venido realizando desde el propio ayuntamiento ha sido en favor de un modelo de turismo sostenible. Todos somos conscientes del crecimiento que la actividad turística ha conocido durante estos últimos años. Una actividad que ha crecido de forma global, lo ha hecho en todo el mundo y también en nuestra ciudad. Y es una actividad generadora de riqueza, sin duda, aunque como todo, también puede generar algunos inconvenientes. Desde que se formuló el Plan Director de Turismo en la legislatura anterior, ha existido una clara apuesta por centrarnos en cuidar el destino,
Ya en aquel plan de turismo 2017-2021 se apostó por un turismo más sostenible, más equilibrado, más auténtico y de mayor calidad. Y esa ha sido la senda que han seguido las revisiones y elaboración del próximo plan. Y también las decisiones que se han ido adoptando en el propio ayuntamiento. La regulación y control estricto de viviendas de uso turístico, la declaración de zona saturada en la parte vieja o la modificación del planeamiento que impide la conversión automática de edificios residenciales en hoteles. Esas son decisiones que se han ido adoptando a lo largo de estas dos últimas legislaturas con el objetivo de lograr un equilibrio que nos permita desarrollar un modelo de turismo sostenible. Este tema estuvo presente también en el pleno monográfico sobre vivienda celebrado en este ayuntamiento y la concejala delegada ofreció datos comparativos que nos demuestran que la situación de Donostia a día de hoy se mueve dentro de unos parámetros razonables. ¿Quiere esto decir que va a seguir siendo así? Evidentemente no, si no hacemos nada. Ya hemos anunciado que es nuestra intención seguir tomando medidas para que no se produzcan situaciones de desequilibrio que nadie quiere que se produzcan, con excesos de oferta que alteren la configuración de zonas y barrios de nuestra ciudad. Y lo vamos a hacer mediante una revisión del planeamiento que establezca límites de modo que no se produzcan desequilibrios que, insisto, nadie deseamos que se produzcan. Aldi berean, turismoaren kudeaketa iraunkorraren aldeko apustu horrekin bat eginaz, zerbitzu hobeak eskaintzen lagunduko digun delako tasa turistikoa erabilia izateko lanean jarraituko dugu. Turismoa historikoki gure hiriak aberastasuna sortzeko erabilia izan duen jarduera da. Donostiak apustu hori aspaldi egina dauka, eta egiten jarraitu behar du etorkizunean ere, modu iraunkorrean noski, eta hala izango da. Bosgarren erronka hiri irisgarria. Ezagunak zaizkigu, azken urte hauetan abian jarri diren hainbat azpiegitura eraikitzeko lanak. Abiadura handiko trena, honek Donostian izango duen geltokia, mugaraino hirugarren erraia, eta horrek eskainiko dizkigun aukerak, aurrera dijoazten topoaren lanak, orain ere altzatik pasaiara doan zatia martxan dago, herriberetako interkanbiadorea, guzti horiek aurrera doaz, eta naiz eta orain eragozpenak sortu, etorkizunean izugarrizko aldaketa ekarriko digute gure hirian. Oberako aldaketa noski. Baina puntu honetan eta denbora mugatua dudanez, mugikortasunaren inguruan datozen aldaketei buruz jardutea gustatuko ditzaidake. Europako hiri guztiak aldaketa horretan murgilduta gaude. Donostia ere bai. Orain arte ezagutu ditugun hiriak aldatzen ari dira. Ez da egun batetik besterako prozesua izango, baina badator. Eta aldaketak ez dira errezak izaten gertatzen direnean, baina egin ondoren nekez itzudi nahi izaten dugu atzera. Aldaketa prozesuan gaude eta badakit hori ez da gauza erreza izaten. Yo recuerdo cuando la parte vieja no era peatonal y los coches aparcaban en la Plaza de la Constitución o cuando por la calle Guetaria y por la calle Loyola circulaban coches o cuando no había OTA ni Bidegorri por la Concha. Ninguna de las decisiones que hicieron esto posible fueron sencillas, pero ¿alguien querría volver atrás? Sinceramente creo que no. Soy consciente de que este verano ha sido duro. Lo he visto, lo he vivido y lo he escuchado. Soy consciente de que algunos de los cambios que se han hecho no han sido bien entendidos. Y cuando algo no se entiende es porque no lo hemos sabido explicar. Tengo un buen amigo que me enseñó que en una conversación, cuando uno habla, nunca debe preguntar «¿me has entendido?». Debe preguntar «¿me he explicado?». Pues bien, creo que debemos hacer un esfuerzo por explicarnos y por escuchar. Y es lo que vamos a hacer durante los próximos meses, explicar, escuchar y recoger aportaciones. Creo que todo será bueno para mejorar, es lo que a todos nos gustaría. Pero lo he dicho antes, creo que debemos asumir que las cosas han de cambiar. Y están cambiando, y no porque haya una ley que nos obligue a poner en marcha una zona de bajas emisiones el año que viene, sino porque el cambio es para mejor. Creo que tener una plaza del Buen Pastor totalmente peatonalizada con la calle Loyola es más que deseable. Creo que hoy el Paseo de la Concha con una acera más amplia, con un Bidegorri más seguro y con tamarindos es mejor que el que teníamos antes. Creo que hoy la travesía de Loyola es un lugar recuperado para la ciudadanía. Y creo que el Paseo de Ochoqui, cuando finalicen las obras de nuevo acceso de Marruchipi, será mucho mejor de lo que es ahora. Creo que avanzar en la peatonalización de la Plaza de Guipúzcoa merece la pena. Yo recuerdo cuando los coches pasaban por delante del Palacio Foral. No hace tanto tiempo de aquello. Hoy no nos lo podríamos ni imaginar. Las cosas cuestan, es verdad. E insisto, creo que tenemos que hacer un especial esfuerzo por explicarlas y por escuchar y hacer partícipes a todos los ciudadanos y agentes de ese cambio, recogiendo las aportaciones que se quieran hacer. Lo vamos a hacer,
va a ser nuestro empeño durante los próximos meses. Gauzak aldatzen ari dira. Garraio publikoak eta bizikletak bere aldiko indarra hartu dute. Ikustea besterik ez dago debizik izan duen arrakasta. Aurreikuspen guztia gainditu ditu, bere erabilkrenak. Eta gure asmoa da, irian zehar, eta zergaitik ez, baita iritik kanpora ere, bere erabilpena zabaltzea. Gaurko gazteek ez diote autoari gure belaunaldiak ematen dion garrantzia ematen. Transizio garaian gaude, etorkizun hobea ekarriko digun transizio garaian. Seigarren erronka, euskera, kultura eta sorkuntza anistasunean sustatzen dituen, eta sorkuntza anistasunean sustatzen dituen iria. Tiempos de incertidumbre, ziurkabetasun garaiak, eta garai hauetarako prest gaude. Donostian kulturan degun sarea bide lagunda horretan. Liburutegi sarea, kulturetxeak, oinarrizko zerbitzuak ditugu, kultura etxe guztietara eramateko eta denon zerbitzura jartzeko. Kulturak komunitatea egiten laguntzen du. Eta horretan gure oinarrizko kultura zerbitzuak sendo dauzkagu. Kultura beti izan da Donostiarran nortasun marka garrantzitsua. Horren lekuko dira urten zinemaldiak bete dituen 70 urteak, edo jazaldiak eta 15 jendearen harrera bikaina jasoaz daramatzaten urteak. Santelmo Museoak berak 120 urte bete berri ditu, eta sasoi betean dagoela erakutsi du artearen ardoan ekarpen handi bat eginez. Oteiza Txillida familiaren, o familien besarkada. Eta orain, Txillidaren urtea prestatzen hasita gaude denok, 2024 ean izango da. Orduan beteko dira, artista handi eta unibertsala jaiozela 100 urte. Euskal artean urte potentea izango da eta Donostia erdigunean izango da bete-betean. Izan ere, artearen sistema sendotzen ari da eta Donostiak bere apustuari jarraituko dio. Ondadeak urte bete egin du uartean bertako eta bisitari askoren gordeleku eta pausadeku bihurtuta, Kristina Iglesiasen arteari esker. Berandu baino den, beste zor txiki bat kitatuko dugu, oso gurea den eta maitea den Ester Ferrerekin. Hori, Tabakalera inguruan izango da. Baina etorkizuneko artistei bide ematen ere ari gara. Oraintxe bertan, Tabakaderan 13 euskal artista gazte eta hasi berrien lanak dauzkagu. Tabakadera sortzaileen fabrika hasi da fruituak ematen. Hiriko zenbait horma apaintzen ari gara eta apaintzen ari gara ere muradgileekin. Aurten, Martutenen auzotarrekin elkarlanean egin deguna. Y además de seguir impulsando el sistema del arte, tenemos especial cuidado con nuestro patrimonio histórico. Acabamos de finalizar el proceso de mantenimiento de dos fachadas emblemáticas de la ciudad, como son la del Teatro Victoria Eugenia y la fachada del Museo San Telmo, con escrupuloso cuidado y realizando una intervención con profesionales de la restauración. La cultura es un signo de identidad y de referencia de nuestra ciudad, y en nuestra ciudad la cultura se escribe con K, de Donostia Cultura, porque también el euskera es otra gran seña de identidad de las y dos donostiarras. Euskararen hiria den honetan, euskarazko baldintzak bermatzen jarraitzea dagokigu, eta zerbitzu bezala erreferente izaten jarraitzea ere bai. Zazpigarren erronka, bizikidetza eta balio demokratikoak. Aurreko politika orokorreko plenoetan, gai hau jorratzerakoan bereziki bi atal azpimarratu izan ditut. Gure iragan hurbila eta memoria historikoa. Bi atal hauetan burututako ekimenak guztion ezagunak dira. Biolentzia eta terrorismoaren biktimen inguruan, irian zehar jartzen joan garen plakek, beste pauso bat izango dute datorren larun batean urriaren 29. Eta aurrera jarraituko dugu erreparazio dan horretan. Memoria historikoaren atalean, aipagarri dira, Polloeko martirien mausoleoan egindako ikerketak eta ekimenak. Edo oso epe laburrean, udalak frankismo garaian eraileak izan ziren, bere langileak zirela eta aurkeztuko duen kereila. Baina gaur, bizikidetzaz eta balio demokratikoetaz hitz egiterakoan beste gogoeta bat datorkit burura. Hain zuzen ere, Europan eta munduan gertatzen ari denaren inguruko gogoeta. Donostia ez baitago arrisku horretatik kanpo. Etxenike nos dice que es posible que hayamos dado por sentado algunos logros, incluso la democracia, y no hayamos sido conscientes de que hasta mantener lo que hemos logrado exige vigilancia. Actitudes democráticas, comportamientos que hay que trabajar. No puedo estar más de acuerdo con él. Svetlana Boin, en su libro El futuro de la nostalgia, ya decía que con las nuevas tecnologías la nostalgia se ha exacerbado y avanza como una pandemia global.
como mecanismo de defensa ante el ritmo vertiginoso de los cambios y de la terapia de shock económica. Nostálgicos que no reconocen que el pasado pudo haber tenido sus inconvenientes. No es casual que la nostalgia a menudo vaya de la mano de las teorías conspiranoicas y las mentiras medianas. Según esa visión, la identidad esencial que antaño nos caracterizaba nos ha sido arrebatada y reemplazada por una versión barata y artificial. Esta es la base sobre la que se desarrollan los populismos. Y ese es un peligro real que nos acecha. Todavía recuerdo cuando empezamos a oír informaciones sobre el coronavirus que nos llegaban desde China y luego desde Italia. Y creíamos que eso quedaba lejos. Y al final llegó. Pues esto es igual. Sinceramente, creo que debemos hacer un gran esfuerzo por mantener los valores de la democracia y de la convivencia entre nosotros. Durante los últimos años hemos trabajado intensamente por promover el reconocimiento y respeto de los derechos humanos. Lo vamos a tener que seguir haciendo con mayor intensidad en el futuro, promoviendo los valores democráticos, el respeto y la convivencia. Hoy esto resulta más necesario que nunca. Tabukaera aldera hurbiltzen, gustatuko litzaidake planteatu ditudan erronka guzti horiek gainditzeko ditugun tresnen aipamena egitea, eta horietako dena noski Donostiako udala bera. Orain gutxi oso bilera interesgarria izan da udaletxe honetan bertan. COVID-aren krisian bizitakoa eta ikasitakoa aztertzeko elkartu dira etxe honetako zuzendariak eta krisian laguntza izugarria eskaini duten Donostiako elkarte eta enpresa batzuetako arduradunak. Bileraren helburua urrengo krisietarako entrenatuta eta ikasita egotea, forman egotea. Bilera horretan, Kim Brugge politika publikoetan aditua den irakasle katalanak hartu zuen parte. Berak behin eta berriro azpimaratu du arazoi aurre egiteko antolatzen ikasi beharra daukagula. Garai bateko eredu hierarkikoak erakundeak ito ditu eta zer esanik ez herritarren zerbitzura dauden erakundeak. Ito ez ezik burokraziaz bete eta herritarrengandik urrundu. Sarean lan egiten ikasi beharra daukagu. Sarean bai, udalak dituen sail artean eta baita ere Donostian dauzkagun elkarte, erakunde, enpresa eta udaleko sailen artean. Zer hobetu behar dugun pentsatu, zein arazori aurre egin behar diogun adostu eta denon artean lidergo partekatuan egin lan. Azken urte hauek honetan guztian eskola handia izan dira. Kudeaketa aldaketa izugarria egin dugu Donostiako udalean. Helburuak finkatu, neurtzeko indikadoreak ezarri, ebaluazioak egin, gai zehatzetarako sailen arteko talde mistoak sortu eta abar. Oraindik asko daukagu egiteko. Herritarren zerbitzura gaude. Herriko beste eragileekin elkarlanean ditugun erronkei erantzunak emateko. Estamos, por tanto, transitando de trabajar en estructuras piramidales a trabajar en red. Algo que no es sencillo, pero que hoy resulta más necesario que nunca. Personalmente me gusta especialmente el modelo de participación colaborativa que defiende Manuela Carmena. Una participación que va más allá de la reivindicación. Una participación que hace que todos nos impliquemos, cada uno desde el lugar en el que se halla, en la construcción de Donosti. Beste tresna garrantzitsu bat, funts, next funtsen aukera. Bizi izandako krisitik irtetzeko asmoz eta eraldaketa gauzatzeko asmoz abian jarri ziren next funtsak. Hasiera-hasieratik, udala buru bedarri hasi zen, lanean funts hauek eskaintzen zituzten aukerak adik eta gehien baliatu izateko. Ez da bat ere lan erraza izan, sarean lan egitera behartu gaitu honek ere, eta lagundu du beraz gure udalaren funtzionatzeko era aldatzen. Gaur arte, diru laguntza jasotzea lortu duten proiektuek, 36.600.000 eurotako aurrekontua suposatzen dute. Kopuru horretatik, ia 23.000.000 euro finantziatuko dituzte Next Funtsek, hori da, 162%. Ardo ezberdinei dagozkion proiektuak dira hauek, turismoa, merkataritza, digitalizazioa, mugikortasuna, etxez-etxeko laguntza, mantenua edo kolektibo zaurgarriei zuzendutako programak. Horretaz gain, une honetan 32.000.000 euroko aurrekontua suposatzen duten proiektuak aurkezten ari dira, edo aurkeztu dira, eta horien erantzunaren zain gaude. Proiektu hauek, 21.000.000 terdi eurotako diru laguntza jaso dezakete guztira, hau da, proiektu osoen 67%. Proiektu hauek eraikinen birgaitzea, merkataritza, merkatuak, turismo eta mugikortasunaren adorrekoak dira. Laguntza hauek lortzeak izugarrizko bultzada suposatzen dute hainbat esparrutan. Eraikinen birgaitzean, efizientzia energetikoaren hobekuntzan, garraio publikoaren elektrifikazioan edo ur azpiegituren eta komunikazio azpiegituren hobekuntzan.
Ez bairik gabe, san dezakegu Donostiako udalak ondo baino hobeto egin dituela etxeko danak NES funtsak suposatzen duten aukera horretaz alik eta gehien baliatzeko. Orain, aurrean degun erronka hundiena da funts hoiek modu egokian kudeatzea. Urrengo bi ekitaldietan udalak duen lanik nagusiena hori izango da. Inbertsio horiek modu egokian aurrera eramatea eta beraz, hiria eraldatzeko lanari ekitea. Eta bukatu aurretik, erronka nagusiei aurre egiteko funtsezkoa den beste tresna bati aipamena egin nahiko nioke labur bada ere. Aurki aurrekontu proiektua aurkeztuko dugu, eta hauek dira kontutan hartu beharreko zenbakiak. Diru sarrera arruntak, orora, 333 milioi euro izango dira, hori badakigu. Aurreko urtearekin alderatuta, 10 edo 11 milioi gehiago. Horien gehienak foru funtsak eskaintzen duten gehikuntza dira. Gure udaldean erabaki degudako zergak aldala ez igotzea, beraz, hiritarrei bizi duten egoera ez okertzea. Horrek datorren urteari begira esfortzu handia egitea eskatuko digu. Gure zerbitzuak ondo eskaintzen jarraitzea eta inflazioak dituen eraginak ez hiritarrei gaineratzea izango da esfortzurik handiena. Eta orain bai amaitzera noa, hainbat gai geratu dira aipatu nahi izango nituzkenak, baino denboraren mugak ezinezkoa egiten du 50 minututan guztia jorratua izatea. Plenoetan eta batzorretan izan dugu aukera eta izango dugu aukera etorkizunean ere horietaz zabalitzaiteko. Baino ideia batekin amaitzea gustatuko ditzaiake gaurkoan. Elkartzen gaituen hiriarena. Horretan sinisten dudalako. Aurrera egin nahi duen hiri batek bere buruari egin beharreko galdera honako hau da. Zer egin nahi dugu elkarren artean? No hay una sola Donostia. Seguramente hay tantas Donostias como sensibilidades, sensibilidades que son además cada vez más diversas. Lo que debemos hacer es tratar de unir, de trabajar por encima de las diferencias con espíritu constructivo por una Donostia integrada y cohesionada, basada en 5 pilares fundamentales. Personas que conocen sus derechos y responsabilidades, personas que confían unas en otras, personas que confían en las instituciones que las representan, personas de distintos orígenes que tienen oportunidades de vida similares y personas que participan en las decisiones de la ciudad. Donostiaren aurrera bidea beti egonda hiritarren ekimenari dotuta. Ideologia eta sentimentu ezberdinetatik abiatuta, hiria bultzatzeko bat egiteko gaitasuna izan duten pertsonei dotuta adegia. Urrengo urteak funtsezkoak izango dira gure hiriarentzat. Etorkizuna marraztuko duten erabakiak hartu beharko ditugulako. Gaurko adierazpen honetan aipatu ditut horietako asko zeintzuk izango diren. Eta horretan guztiok daukagu zer esana eta zer egina. Guztio dana delako Donostia hobea eraikitzea. Eskerrik asko.